Geratu ginen, musika eskola zarrean geratu ginen, abandonatua dagoen dela urte asko eta ezen agertu ni apuratu urduri nengoen, agertu zenean Markelek ezen zidan han egin zuen itzordua goizean. Zer diozu, teniente? Zer nahi dozu esatia? Tipo hau koitxau bat aiguele, Ni aita getxo konzejala da eta mesedez, hau, ez da dira mendik irten mesedez. Jode, afaria geneukan unibertsitatekoa gazteburuan eta nahi nuen bapur bat hori, ropa, dana dago. Bueno, kokaina apur bat erozten nahi nuen eta ni 5 gramo eskatu nion. Baina hau asko da? Eta 5 kilo atera zituen. Asko? Baina 5 gramo ziren. Baita txitoren semeko kolo bat da, isajo hau. Kokaina erostera etorri eta marroi batean sartu dena. Txarto ulertu zidan. Txartoz... Ez dut ekarri hainbeste diru, Nik ez neukan dirurik eta urduri jarri zen eta... Hauze hostia da! Atera zuen pistola, nik ez neukan 5 kilorako dirua eta upini zen urduri, bera. ¡No me toques los huevos! Jode, nik hasi nintzen indarra egiten, istripu bat izan da, nik ez nuen nahi. Hiltzea eta... Bai, askatu ezazu. Panda dira bera itatxok erositako txaleterako jaua. A nuestro amigo Carlito, que siempre vamos con el sobrecito. ¡Ay, amor! ¡Chakurtu! Zenbat droga eta zenbat kokaina, gustoko dugu zetan apaluzina, nire pikilina, zure potxolina, berida berdina, ze jende zikina, asko ere minatuto atxelina. Hilketa baten ostean reggaetoiak lasaitu egiten dago. Asko ere minatuto atxelina. Badaukat apur bat gehiago, baduzu.